Gernika Lumoko merkatari, ostalari eta zerbitzu enpresen elkarteak antolatuta egunotan Summer Market edo udako azokaren beste edizio bat ospatu da Gernika Lumon. Larunbateko irudiak dira ikusten dituzuenak eta 3 egunez, ostiral, larunbat eta astelehenez, abuztuaren batean ere antolatu da Summer Marketa. Esan bezala larunbateko irudiak dira hauek, giro oso ona ikusi genuen orduan, eta asko izan dira Gernika Lumon bertan, edo Gernika Lumora etorrita, aukera eta eskaintza paregabez gozatzeko aukera izan dutenak.